etorriak Nafarroko bufoietara. Eta gaur, azkenengo programa ingo dugu, Monika eta Estirekin. Bai, ze pena. Ze pena. Bai, gustora. Gustora egon gara. Bai, Baina, asko bueno. dugu. Bai. Pues ya está, gauzak hasi eta bukatu dira. Hola da. Eta, bueno, ni gaur ere azteko ez dugu gogo hondirik ikuso zuk esti. Vale, pa primera. Ja, Te ekarri dut gaur manga bat. Bueno, flipatzen nahi naiz, Bai. A ver. Zuek jarraitzen dituzue Miss Universo eta holakoak. Ez. Nik ez. Baina, eske sortu dute World AI Creator Awards. Osea, itzuliko izan. Bai, eskerrik asko. Miss Adimen Artifiziala. Osea, adimen artifizialez sortu dituzten modelo batzuen Miss lehiaketa. Zer iruditzen? Pues fatal. Horror, nahi honek beldurra asko ematen dit. Bagaina zertako. Osea, nik ez dakit zertako. Edertasun lehiaketak ditugu, ez dut ulertzen oraindik oraintxe bertan zertarako. Eta gaina sortzen dute ordenadorez egindako emakume batzuen lehiaketa. Hola? Osea, barrezkoa ematezun, baina ez da. Eta gaina da, proposamen irabazleak $5,000 irabaziko ditu. Hostia, $5,000. Osea, sortzen duenak ederrena, que ya estamos. Egia berriro perpetuatzen gizarteak erabaki dituen edertasun kanon batzuk. Claro. Eta lekiote zer da ederrena, begi urdinak, begi urdinak izango ditu. Osea, mesedez. Zaukagu bastante benetazkoekin bezurretako hauek ere jarri behar ditugula? Konparatzearekin, ja. Bai, eta gainea, nik ez nekin hau, eta flipatu indaten egin, zue bakizu zein den Aitana López. Daiteke edo zein ez da. Aitana bai abeslaria, baina Aitana López ez. Aitana López ez. Baditu, bere Instagrameko kontuan 300,000 jarraitzaile. Vale. Osa, que Eta ez da benetazkoa. Ez da benetazkoa? Eta adimen artifizialeko tipa bat. Eta ditu jarraitzailea. 300,000 jarraitzaile. Eta igotzen ditu bere bizitzako gauzak. Baina ze bizitza? Hori! Baina... Ez da flipe bat? Bai, ikusi dituzu argazkiak eta dago kale baten ez dakit zertan. Horren atzean badago pertsona bat. Hombre, klaro, baten bat dago, hau sortzen. Eta dirua irabazten. Segurazki. Bai, izan bat 300,000 jarraitzaile. 300,000 jarraitzaile. Aien, interesatzen zaizu, existitzen ez da... Da como los Sims. Ja, bai. Los Simseko kreazioak. Eta bakoitza bere sima eraikitzen eta bere bizitza ez duen bizitza bat hori da. Baina eske hori da gauza. Eske, klaro, sortzen ditugu hor sareetan, ja de por si. Gure bizitzak idealizatzen ditugu eta hor kriston arazoa daude, ezan behar duen gazte jenden eta denok. Ez, kriston arazoak ikustezu eske horrek behituzen bat egiten du nahu eta besteak guaia esik ezakitze, hor kriston arazoa ditugu, sortzeko gainea existitzen ez den jendearen bizitza. Eta, klaro, da, izango da, ikusi ditut, Aitana honen argazkiak, hola, ile arroxa bezala jarri diote, hola, ikueko azun... Miratuko dut, Aitana Instagramen. Oso heavy. Oso heavy hori, eta jendeak badaki ez dela benetazkoa? Pentsatzen dut jakingo dutela. Eta horretik jarraitzen dutela, ez dakit. Ez dakit. Eta Miseko Aitana López, Virtual Soul, bai. Virtual Soul, hasi que Hostia, benetakoa dirudi. Claro. Ez que benetakoak begiratu Instagramen. Benetakoa dirudite, nik ikusi dut irudiren bat, baina oso benetakoa. Ala, que fuerte. Ez que oso fuertea da. Ala, zu. Kontestu horretan ere izango da. Eta, klaro, egiten ditu gauzak, guaiak, ez? Claro, sabes, nesko batzen, bueno, eta gaina ala bikinitan. Bai, eta kristera dominalakin, eta dena. Eta kirola egiten. Hori dena, como superperfecto, ez? Gaur egun ekin behar dan ordentzea, ez? Kirola egiten, ez dakitze, osea, da, horrible. Nik kriston beldurra ematen dit movida honek. Nirire, bai, nirire. Zandet. Ostras, movidon. Movidon da, Movidon da. Eta betu, ez que bedira zitxura duen, gainera. Ez dakit non dagoen muga. Ez zitxura jarri diote. Claro, hori da muga. Ez hori da kontua. Ez da osasuntxua barkatu, ez da benetazkoa. Zegero nahi ditugu guk horrelako gorputzak izan eta ezin da. Ezin da. Claro. Ez que zinezkoa da, bezorradia. Eta gero jendeak egiten ditu kriston barbaridadeak. Ja. Bueno. Aldatu gai ez, ni? Bai, aldatuko dut ni, baina ez ni joa, osea, baneo beste mugidoi batetara. A ber. Bai.
Narkotrafiko. Txun. Narkotrafikoari buruz hitz egingo dut gaur. Eta jarri zara horrela ruso azento harrekin? Ruso, ja, atertzai ruso. Bai, aterri zaizu horren. Bueno, baina ez. Baina movida da hau divertigarriagoa da, ze. A ver, bueno, divertigarriagoa, bueno. Asuntoa da. Baita ere, bagoaz, bueno, Mexikon badago orain potente narkotrafikoaren asuntoa. Eta, asuntoa da, hor daudela, Hermanas del Valle deitzen diren monja batzuk. Bai. Eta esan dute, oie, barbadia lanarekin bukatu behar dugu. Ja, narkotrafikoa bertan bera geratu behar da, hau ez da ergelkeria hau ja amaitu behar da. Eta esan dute, guk hartuko dugu haien laboreak. Eta hasi dira, monjak, marihuana kultibatzen, sendagai bezala, sendabera moduan dituzelako propietateak kalamoak baditu. Baditu, bai. Eta bere mobidak egiten monja bira monja, Igual monja bihurtzeko oraindik daukago denboratze. Pues oso iruditzen zait. Bai. Ohitura daramate komunitatean bizi. Hombre, igual gero bihurtzen dira hor monja maligna batzuk nisar dakitze. Ez dut uste bere burua nahi dut. Itute beste ikuspuntu batetik. Eta izango da asko zen lasaigarriagoa segurazki. Bai. Ze marihuana hori ibili dena hor disparo artean edo egon dena hor sintonia batean. Claro, marihuana hori seguro zuri ziur zaintzen dutela, kantatzen diotela, landari bezala zitzeko goxatu. Marihuana hori izan behar daizu. Hombre! Eta gainera, ziur nago gero bakizue monjak ere baituztela ora rebosteria egiteko nahiko esku ona, claro. Marihuana eta gero, pasatzen zaizunean gozea, bizkotxo. Bai, hor daude, 2014tik daude marihuana nartaleak. Eta utzi diote, narkotrafikoak utzi diote sartzen hor edo nola? Pues badaude, nola sartzen hori da dute? movida, orain daude pixkate... Nola sartzen dute? Nola da salmenta horrea guazen bat? Bezetan poltsatxoa pasatzen dutenean, akambio? Ez, pues, saltzen dituzte, eta $100,000 bialtzen dituzte urtean. Baina, bai, eta orain daude pixkat kagatuta, kiez dir, badaude pixkat pentsatzen aber ze gertuko den narkoekin, eta Bale, beldurra daukate. Bai, beldurra dute. Hombre, ez darritzekoa, Begira, esaten dute, nik beti nahi izan dudana eta gustu egiten didana merkatu beltzetik ateratzea da. Legezkoa denunean, arazoa amaituko da. Eta odoltxo izatera utziko dio, ez? Orduan, ari dira, estatu batuetan legala diren lekurietan saltzen. Bai. Eta horrela, legalki eta modu onon batean, baina entzun barko genituzke monjak, ez? Eskotan egiten dugu, ez? Legalizazioa ez, baina gara, eski legalizatzen ez baldin bai dugu mobide guzti hau. Osea, logikamente, kontsumiten dugun guztia jakin behar dugu haien kalteak eta haien onurak eta haien guztia, ez? Azukrearekin moduan eta, jo que se, alkohola, hori da, hemendik datorren, baina, bai. Eta, claro, baina bain daude pixka bat hori, pues kakatuta. Zaber, narkoak nola reakzionatzen duten, baina, claro. Normala, maja, kontua serioa da. Claro. Baina ze graziosa. Baita egin dituzte, olioak, xaboiak, pomadak... Marihuanarekin? Claro. Bai, que majas. Bai. Berein asiala zaintzeko. Ze graziosa. Lasai, ez? Aroma batekin dana. Dijo altanak. Ze ona. Horregatik ere nahi dugu, kontsumitzeko autolaborantza ez debekatzea. Hau da, guk ere egiten duguna, kontsumitzen dugu. Ez dugu narkoen belarrak, erosten. Eta egiten dugunarekin gure botikak egiten ditugu. Toma. Ze ongi. Autogestion. Hori da. Claro. Atope. Oso ongi. Tailerrak nik animatzen ditut. Oso ongi egiten ari dira. Hor dago asuntoa. Mexiko, monjak. Hermanas del Valle, aldio. Begira, bai. Bueno, eta baita ere, beste berri bat irakurri dut. Ez dakit zuek animalien baita bezareten edo ez. Egia esan, sin más. Bai. Tirandoa ez. A ver, esaten dira, Tirandoa ez? A ver, gira. Tirandoa ez, bai. Respetatzen ditut animaliak, baina... Pues a ver, esaten dira zuen,
bideo honen ostean. Guazen bideo ikustera. Orain zer. Claro. Ai, eske, que potxolo. Super potxolo. Bai, txinpantze bat zen. Txinpantze bat. Bai, baina Jaio eske- zen familia horretan, Vale. gero aldendu zituzten, eta orain topaketa bat egin dute berriro elkartzeko, eta dago. Ai, baina ikusten zaio ume txiki bat ez zela Totala, parre, totala. ilusio horteri hori. Ez que txinpantzeek daukaten espresioa da, Ja. izakien oso antzekoa, orduan, klaro. Espresio eta nik uste sentitzeko guztia, Modua, bai, segurazki. bai, besarkatzekoa eta dena, erran nahi dut. Eta orduan, klaro, bai horrek, bai, ba hori, Hunkitzen zaituela, bai. Bai, jarri duten musikita horrekin. Claro, claro. Baina, hau benetan ere gertatzen da, osea, hau superpolita da, baina baita ere, ez dakit, txakurra izan duzuen noiz bat, edo txakurra Ez, izan duen Nik ez, norbait baina egon ulertzen zarete? dut, jendeak, bai, osea... Jendeak sentimendu hori dauka, Bai, nik, bai, klaro, bai. nik... Nik ez dut txakurrik izan, baina egon naiz txakurra duen jendearekin, eta txakurroiek maite izan naute, eta aigatzen zarenean, eskera pasada bat, Osa, eske badirudi aigatzen dena bere, pertsonari gogokoena eta maite duena pila bat. Ja. Osa, igual bikote bat edo ama, edo Ja. Bai. ama, bikote, no sekien, etortzen da etxera, etxeko, etxean bizitzaren pertsona edo, api, txakurra, bueno. Eta, Ja. kriston maitasuna bat, animaliak dira pasada bat, ikasi beharko genuke asko zen. Bai. Ez que deskonektatu gara gehiagia. Bai, Bai. hori da. Ba hori, begira zure gaurko berria, ba hori. Deskonektatu gara guztiz. Bai. Guztiz. Bai. Baina egia da nik animaliekiko ez daukadala, konexio hori, Nik ere ez. Ez. Nire ematen dit inbidia. Ikusetenen jendea, eta bituzen inbidia ze ondo moldatzen den, baina niri ez urbildu. Bai. Bai, Bai. Bueno, niri txakurrek beldurra handia ematen diatetik. Nire bai, nire bai. Pila bat, Nik ere beldurra, bai. pila. Bilburra zergatik. Ez dakit, ez dut ezagutzen, ezin dut berekin solastu, ez dakit zen nolako erreakzio izango duen erekin. baita ere. Gainera pasatzen zait, ez dakit, beti errate dute txakurrek usaintzen dutela beldurra eta dena. Beldurra. Eta ni, eske pasatzen naizen aldiro, txakur baten ondotik hasten zait zaunkaka, eta nik uste beldurra nabaitzen dula, Bai. usaintzen diala, eta pasatzen dut agizgaizki. Bai, ez dakit, ozka ingo didan, edo ez dakit. Nik ikasi dut pixka bat, azu horretan ni hemen. Ja, Hori egiten ikasi dut. Ja. Eta Eta ez duzu lagunik izan. Eta amorru asko ematen ez zeo zer egiten, Ja, baina ni beldurra dakat. Bai, Osea, hori da. Akendu Bai. eutzi, mesedez. Eta beldurra librea da. Claro, bai, mesedez. eutzi, ez dizut esaten ez eukitzeko eta ez ezerre, ez oso ondo, baina mesedez utzi dezakezu. Pixka bat, Eta hori gumaten da. egon gozaltzen, eta urrutitik, baina, mesedez hartu txakurra. Claro, txakurra uzaitzen nik jaden Claro. nintzena. Barkatu, zure txakurra da. Bai. Umeak bestela, umeak hartu zuen maietan. Bai, bai. Baina, claro, bai, eta ematen ditor, sartzen naiz hor pixka bat. Pasatzen zait hori. Egia da, lagunek dituzten txakurrekin ez zaitela hori pasatzen, ezagutzen ditut, badakit nola, bai, Zure gutxi lagunek gorabehera. badakite ez zaizula gustatzen. Bai, hori da, eta orduan beti eusten izan dute, pixka bai, bat. errespetu hori beti Pixka mantendu bat. dute, bai, nik, baimen eman arte, edo erran arte, bai, uzten alduzuela sai, edo bai, hor egon da errespetu bat. Eta bai, txakurroiek, bai, maite izan ditut pila bat, edo maite ditut banerikan batzuk badituzte. Baina orokorrean kaletik joan eta txakur batekin topo egitea, ez zait gustatzen. Eta berdintzit txikila izatea ere, Claro, bai, nire berren ditu. Baina bat ere gustatzen. Wow, interesgarria. Ez, bai. Ez, gainera, nire herrian lehenago jotzen nintzen paseo bat ematera, bide batetikan, gustatzen zitzaidala pila bat, baina ordune honean joan nintzen eta auzo hortan uzten jozte txakurrak solte. Eta aurdunengoenean joan nintzen paseo bat ematera eta baten ikusi nuen nire burua 7 txakurrez inguratua, denak zaunkaka niri, ez nekin zer egin, osea, atake de paniko batean, rollo, ez dakit zer egin, atera nahi dut emetik eta ez dakit nola, eta pasatu nahi gezkit ez naiz bueltatu leku hortara, bakarrikan ez naiz bueltatzen ja.
Ni gertatzen zait, dago mendi buelta eskatu ez dela Zumaian gustatzen zaidana, eta askotan egiten nun, da zeuden bi baserri, banekin txakurra zituztela, eta, hortik pasatzen nintzenean, venga ez, pixka hor nire buruari, ez da zer gertatzen aurrea. Eta egun baten hasi nintzen, eta errepente txakur bat zuzenean ere ganatorri zan, bestea urrutitik zaunkaka, eta buelta hartu eta jetxi nintzen, eta ez nuen mendi buelta egin, lagun bati ditu nion, eta hitz egiten da, eta buelta eman dezu, favorez, favorez, baina handurra da. Eta baina pentsatzen nuen, eta handikan metro gutxitara dago beste baserria. Ez. Bai. Eta horrein zeratzen ez beste alde batetik egiten baita. Hori da. Txakurrak ditugun modu, nik uste, txakurrak depende nola esaten dituzun, modu batez edo bestez jokatzen dutela, ez? Ez da, bai, ez da berdina izatea txakur bat ez den atera, ez duela prigual jan, ez duela ez dakiz zer, baituela behar batzuk dagoela txietatearekin hor, ez dakin non itxita, eta orduan, dago ero. Edo txakur bat dagoela, ongi ezita, eta badituela bere beharrak asetuta, eta... Zurekin bat nator horretan, baina egia da, nire pasi hortan, horko txakurrak solte daudela beti, erran edo, dire baserriko txakurrak eta beti solte daude, orduan... Eta horretarako daude, gainea daude, pazientzan daude, vigilatzeko... Hori, baina, klaro, horretarako ezita daude. Bai, baina leku bat da, beti pertsonak pasatzen dira, paseatzen da hortikan, izugarri pilaututa daude... Pilaututa daudela jendea pasatzen dituztera, baina batzutan igual... Batzutan nire beldurra usaindu zuten egun hartan, ziur nagortaz, eta orduan gugum. Nabaritzen dutela, claro, tentsio hori orduan, zintzen dute como atake moduko bat. Hori da, bai. Eta, klaro, baina nik hor nire burua ez dut kontrolatzen lasaitzeko. Orduan, buelta eman, etxera, eta hortik berriz, bakarrik ez. Interesgarria. Bai, eta nire alabak maite ditu. Agian, zure alaba noiz bait, baldin badauka txakur bat, edo zuek etxean azkenean, igual aldatuko zen, nik ezagutzen ditut lagunak, azkenean bere bikotea zuelako edo, azkenean, edo adibidez nire kuadrillan orain, bagaren lau, eta ni eta beste batek ez ditugu txakurrak, baina ni bat txakurra maite ditut betidanik, orduan, perfecto. Eta beste biak horrein daukate txakurra, eta laugarren hau zeukan beheldurra, ez izazkion gustatzen ez dakiz, horrein dago más feliz que la leche, porque kuadrillan daude eta gurekin etorre tirado porretan, eta zira baten era como, txakurra oporretan, eta nire ologean ez, eta orduan jatzen gintuen nurriak, guztiak pozik egoteko, eta orain, dago super pozik. Bai, baina edo zein txakurrekin? Orain, askoz ere dago txakurrekin, orokorrean bai, Bai, askoz ere, eta nire laguna hori bikotearekin orain bizi dela, eta bikoteak baduka txakurra, eta ematen du leku guztietara, eta orain bera dago superoso txakur guztiekin. Neri hori etzait pasatu. Orain dikan, baina ez da berdina izatea kuadriako bat zaudela berarekin ez dakit. Ja, nozenka, edo pila bat. Edo ratu guztian, gara lau, eta oporretan joan gara txakurrekin ez dakit zer, eta beste pertsona horrek bikotea zeukan, edo seme alabengatik izan dute, edo baita ere badago bikote bat ere txaurin, eta bere seme alaba guztiak orain daukate txakurra. Eta gorrotu izan dute txakurra beti. Eta orain daude, txoratuta, txakurrekin, pasioan eta eramaten dituzte. Osea, que, gero, konbibitzen duzunean, ez berdaz? Osea, aldatzen duzu perspektiba. Bai, segurazki, baina, momentuz. Pero momentuz ez, eta oso ongi dago ere, errespetagarria. Oso ongi, neskak. Bueno, Zeia okazu bagoa azkeneko berriarekin, ja. A ver. Bueno, imaginatzen dut, vegetarianak ere ez zaretela, ez? Zer, animaliak ez gustatzen dut, ez gizu ella, como que empatia hori, como que pasan. Ez, bai, niregat empatia asko animaliekin, baina hori da. Osa, nik ez ditut nahi animaliak maltratatzea eta ez. Ez eta gustatzen ezkit, eta ikusten ditut dokumentalak, eta gustatzen zaizkit. Baina hori ez dira esan. Ez nahiz homofoboa dakat lagun bat. Nire feminista naiz, nire ama, no? Ez gustatzen zaizkit, eta batzuk xamurtasuna ematen diat eta dena, baina, bueno. Bueno, asuntua da hori esan dut, berriaren protagonista da neska vegano bat, mozkortuta zeudela bera eta bere kuadriakoak, eta orduan kuadriako bat, esan zion, begira, hartu nagetza hauek, bakizu nagetzak, bazen irudia ikustera, ez dakit, norbaitek ez baldin badak zer deniren nagetzak, jarriko du irudia jakiteko dira, como oiasko zati batzuk, oiasko zegina daudenak, seguratzen da, Masa? Masa, bai. Oiasko masa? Bai,
Orduan, esan zioten, nuggets hauek veganoak dira, landanez, pues, edo ez dakitze proteína, soja edo eginak, orduan jan lasai. Existitzen dira horrelakoa, supermerkatuetan jan ditzakezu. Eta txantxa, edo tipo honentzako txantxa zen hori eman zizkion, oi asko nuggetsak veganoa zen tipa honi. Konturatu zen, eta denuntzia eta guzti jarri zion. Denuntzia jarri zion lagunari. Eta ongi iruditzen zait. Urrengo gunean begira. Eske, hombre, nire egiten bali bat hori, tipak, urrengo gunean kontratu zen, esaten du tipak. Aizpak mezu bat bidali zidan, nire lagunen Snapchata aplikazio bat hor argazia bidaltzen dituzunak, bideoak begiratzeko. Eta ikusi nuen nola erakusten zioten kamerari berentako nuggets bat zela, eta gero niri ematen zidaten, eta azkenean barra egiten zuten. Gainera. Hori bai. Ya está. Ya bale, dena grabatzearekin letxez ya, ez da? Gainera, lagun bati, zeburro? Bai. Ez que horiek ez dara laguna sentitzen dut, baina ez. Osea, ni... Ez necesidadea. Konta, zu balin badakizu, zer sortzen du bertze pertsonarengan guzti horrek ez diozu egiten, oza lagun. Errespetu falta bat da. Bai, guztiz. Bai. Errespetu falta handia da, bai, ala da. Eta gaina grabatzen diozu. Bai. Bakoitzaren aukera da zen jana jozun eta zer ez duzun jan nahi. Osea, zure grazia jendea, niri ere gertu zait, osea, ni ez dut araia jaten eta eski, jasan izan ditut komentario batzuk, ja, pasatzen, ja, berdin zaizkit, kiozir. Baina ni naiz, osea, nahiko ez naiz oso radikala, orduan, kiozir, oso ohituta nago eta baina, osea, jendea, kiozir, bakoitza, bere movida, arduratu, ez importa zizuni, janaria, osea, zer janari jaten dudan, janari jaten dudan, ez dudan jaten, hau jaten dudan... Eta gau ohitura bat, besteen gauzetan zartzeko, eta ez hau jan beharko zenuke eta hauin beharko zenuke, utzi pakean, Bai. Eta nire aukera da, nire iritzia da, eta nire movida da, askotan ere... baina arraina bai, arrainekin ez duzu empatiarik, arrainak ez aldira izakiak, baina zu ez zara honetarako vegano batek egiten baldin badit hori, eta ez dit inoiz vegano batek hori, baina vegano batek egiten badit hori, pues, inkluso badauka legitimitate gehiago, ez? Baina zu, jaten aiz eta txuletoi bat horre aurpegia horrean, esan ez... Ez zaude zer txarrik egite, oza, gaina ez duzu... Arraina ez, Txiko? Gaina zaude dala gauza bat, ez diona beste inori kalterik egiten. Zure buruari kalte edo onurak egiten dizkiozu zuk zure, ez? Gainera da komentario kasposo bat, Bai, beti errepikatzen den zera erran edut, ja gaur egun bertzen momentu bat, mesedez, ja... Eta gauza askokin gertatzen da. Pila bat. Alkoholarekin gertatzen da, baina, ez badezu, zunik egatzin, zer saude ardun? Ez alkoholik eran nahi. Ez? Bai, nik aspaldi hartu nuen erabakia alkohola ez. Ez nuela nahi nire bizitzaren parte izatea, eta hori. Eta zergatik, baina hartu zazu kopatxo bat. Eske ez dut nahi, zergatik ez duzu errespetatzen, nahiago dut hartu urbotil bat, edo infusio bat, edo berdintzait, baina ez dut nahi. Hainon hartua dago hori da. Nola ez dizu erango, bai. Eske, batzutan behartua eta ezala sentitzen zara, eta erraten baino zer, demontre pasatzen ari da. Eta orduan horregatik esaten dut, aipamendo komentario kasposo hiek ez dagoenak nazkatuta betiko komentario berdin hoiekin. Eta oraindik amorru gehiago ematen dit gazteek egiten dituztenean komentario hiek erraten. Letxez! Aizare errepikatzen, patroi berdina, zuk entzun duzun patroi berbera. Guazen batera piara denak laguna! Ja, ez benetan. Venga, amets betean. Terapiaren bila. Bai, baina badago hor puntu bat. Eta hor ikusten dut jendeak geratu denean, geratu dela, zerraten zu, aurrera egin beharrean geratu zara. Eta izugarrizko amorro ematen dit. Edo drogekin, edo nik ere entzun dute, honi egun batean drogatu beharko genioke. En plan, gatzipe baldera, edo, txiko, pues ez diozu gatzipeari pozik. Bere movida. Bai, edada. Bere gatzeperik eta. Baina probatu, baina bai, ez? Baina ne. Osa, bakoitzak egin godu, eski bakoitzak... Alkoholarekin, nik alkoholarea aten dut, baina gabetan parrandan, baina txupito bat, ez dut nahi. Nik ere, txupitoak... Baina txupito bat ez dutela nahi. Osa, ez zer ez da ulertzen, ez dut nahi, punto. Bueno, baina baten gatik, ez, punto. Eta hori, bai, iruditzen zait, drogaren ari zait,
oso heavia. Egun baten drogatuko dugu, baina barkatu. Osea, zer eskubidea. Pues berdina, ez errespetatzea norbaiten erabaki bat. Osea, jazta. Igual ez dutela inoiz egiten, baina komentario horiek daude geldeku zabran. Bai, guztiz. Baina bai, que risa, de verdad. Hala ere, oraindik alkoholaren inguruan eta zenbat gauza egiten dira benga, mozkor gaudenean benga dugu tontakeria hau, bakizu? Ze beharra, zer pasatzen zaizu, ze behar duzu? Nik uste, bueno, hausnartu egin dute azken urteotan, baina nik uste hain gaudela erreprimituak gure bizitza normalean, osea, behar ditugula horrelako, porque juerga giroa ekirtzen baldin baduzu da, como giro bat non, ezer ez da guztiz zorrozki epaitzen, ez? Orduan, da, como que gizartea guztien digu momentu bat hor, egiteko... Piskat libreago izateko, Bai, libreago izateko, baina benetan igual ez gara hain libre, ez? Osea, movida da gaudela, sartuta movida batean, ez garela permititzen, nahi dugun moduan izaten, nahi dugun bezala janzten, nahi duguna esaten, nahi dugunarekin ligatzen nahi du, jo que se. Eta orduan hor, iregiten da eremu bat, disfruterako, baina batzutan ez da bakarrik disfruterako, baizik eta da, como, ez daukasun guzti hori estanda egiteko, ez? Claro. Eta movida bat, eske egin barko genukeena da, giro hori gure egunerokotasunera atera, baina ez droga. Bueno, tamainan, favorez. Ez, baina esaten dudana da, eske zergatik ez dudan jarri, zergatik ez daiz jarriko dantzatzen hor plaza erdian nahi badut gaur. Bai. Claro, gaur eta orain nola hori da. Bai. Eske ez esango dira, ez dakiz zergatik ez dut... Pela, osea, eske izan barko ginateke, gure egunerokotasunean askoz ere, irekiago, libreago, gero ez esateko behar hori... Desmerenatzeko. Hori da. Gero desmerenatzen gara. Bai, ez? Zertarako batzutan, osea, quiero decir, bakoitzan nahi baldin baditu alkohola, drogak eta gaitzen hartu, pues hartu disfrutatzeko eta frogatzeko eta experimentatzeko, hombre, pues jakinda, ze gaitz ematen dizkizuten, pues ja, bakoitzan da libre aukeratzeko, ez? Baina ez, behar duzulako, como un buah, Vía de escape bat. Hori, ez? Zure bizitzatik. Es como, wow, una vida que he tenido un día, es como, jo, eze pena behar dugula hori, Bai. Au, Totala. hostia, karma, apurtu dute, Karma. apurtu dute askazala. Askazala? Ze putada. Bueno, beste norbaitek esatea azkenik askazala apurtu. Beste norbaitek jarraitzen ez da. Bueno, horrela, erdi oiuka gaudela eta... Bai, venga, ba. Badakizue, badaela, bueno, zuek zer egiten duzue askerrez adetenean? Oso orain txebertan egin dudan, askazala. Bota hola, pa. Zuen segura eski negar. Bai. Nik egiten den negar da negar. Eta oiu egin behar duzunean, oiu egiteko beharra Ni daukazunean? aserretzen naiz asko eta gero egiten dut negar. Nire prozesua da. Aserretu... Bai. Eta gero zaitu. Nidea berdina da, bai. Baina, badago, Oiu. telefono bat, Ui, bai, telefono zenbaki bat. todos fueron una esperanza. Bai, telefono del grito, esango genioke. Dela, aspatuzula tipo batek, bueno, jarrizula tipo batek, pentsatuz, tontakeri bat izango zela, eta besterik ez bere lagunek eta familiarrek deituko zutela horrat, beraien oiua botatzeko, eta ez, jende pila batek deitu du. Badaude, 120.000 oiu baino gehiago grabatuta. Ostras. Zera kontua da grabatzen direla oiuak, anonimoa da, Anonimoa da, erran nahi dut. Eta grabatzen dira. Bion grabatuta gelditzen dira. Norbaitek erantzuten dizu edo ez? Ez, zuk deitzen duzu eta makina batek edo zerbaitek ematen dizkizu datu batzuk edo jarraitzeko, bai? Zuk jarraitu behar dituzun oinarri batzuk, bai. Eta ez zen momentuan non, ez dizu ala nola buia egin. Egin berrezu buia, Oai. Seinala entzun dago, Andoren? Botazazu zure oiua. Bai, eta horretarako, eta jende pilak deitu omen du. Eta gainera zuk ere, deitzen baduzu ere, badaukazu aukera entzuteko oiuak. Ui, que Oiuak entzuteko aukera. ¡Qué maravilla! Nik hori ez du gustoko. Bueno, ni goratu naiz gauza bat, eta dekara gordeta, oso gordetan ere oroitzapenean.
Ba, umean nintzanean, eske, ai, que fuerte. Egin hona ez diot orain horri kontatu. Ez que hori psikoanalizia, orain ikusio guztiei. Ba, nik uste nuen super bat. Izan super bat, baina itxain ezan super bat. Zan, oker gogoratzen dute oker zala txakur bat. Igual etzan super bat, igual zen ja beste gauza bat. Super bat zen. Super bat zen ez zen. Ba, zegoen txakur bat, Ezagutzen super bat. zan txakur bat ez zenazun oker. Nere aliasekin batea, nere aliasan presentagailua. Presentadoria, orkeslea. Orkeslea. Eta Eskerrik, heldu zaite irudia, heldu zegoen zaite. txakur marroi bat. Bai, Txakur marroia. bat zan oker. Vale. Eta uzet zala kamo gaiztoa bezala. Aurkezentzun Aitor. Aitor, ez Iban Garatean. Ez? Iban Garate, mitiko Iban Garate izan zen nire irakastea. Nik uste Iban eta, Iban Garate. Iban eta nerea, nik uste Aitor. Igual izen aldatu diotzu, hori hortan ohitura daukate. Iban Garate zen emindikatekoa. Ez zuen Aitor izena tiporrek, guapoagoen kalen agertzen zen. Izan daiteke Iban. Igual Iban. Tipoa tola oso guapua. Orain ez Jon dakit... Porta Jarena. Orain ez dakit... Oroituko nintzen. ETB-en egiten du lanoain egiten zuen. Iasi Serrano. Ez, Iban Garatek pasada izatera... Bilatzen aldugu Iban Garate mobila? Ikusten aldugu? Teleberri ez dakit. Zu kontatu anekdota. Bueno, asuntoa da. Zer nahi zuen bilatzea? Iban Garate. Altzela deitu, zegoen telefonoan, eta altzela Bai. deitu zuk zure mesua bialtzeko. Ai, bai, ari naiz, egiten ari duzu flashback bat izugarria. Eta ez dakit oso ondo zer gertatu zitzaidan. Iban Garate. Oi, claro. Hauzen guapoa? Aizo. Gure garaian, bai, zen superguapo. Eta super jatorra gaina, hemen Bai. musu bat, Iban. ezagutzen Beste dut. bat. Ez da Nik nire ez, baina... Nahi dezen erako, ez da? Iban Garate. Aitor deitzen izan baina. Bueno, ba, ez dakit zenat urte izango ditu, 10 urte edo 11, ez dakit. Bai. Ez dakit. Edo gutxi, Bueno, igual, ez dakit. oso txikia. Eta ez dakit zer gertatzen azarretu nintzela, ez dakit nire amarekin ez zidalako zerbait egiten utzi, ez dakit zeba, sarratu nintzen, eta deitu nuen, eta ez nuen, oker da supergaiztoa, eta ez dakit zer esan nuen, baina, tipo, insultatu nuen txakurra. What? En serio, esti? Zuzenean? Zuzenean ez hori nik uste zela gordeta, eta gero jartzen zituzten batzuk, edo beste batzuk ez, klaro, hori ez zuten jarriko, digo jo. Unbe bat zerre deitu nuen. Eta gero pentsatzen dut, nire amak momentu beten ikusiko zuen fakturan, telefono fakturan, ze seguraski telefono hori izango zen, ez dakit, Ez berdina dogarestikoa. Claro, hori da, Zuen, bueno, psikologo bat baino merkeagoa atera Ba, txego horatu naiz, deitu nuen, eta ez dakit zer esan nion okerri. Baina hor utzi zure kakaguzia okerri botatzen nion. Botanion mierda dena, así que da hori, da guia egitearen hori, que guai. Ze ona. Aizu, ba, pasagarria zu telefonoa, hasi igual ondo. Ez dakit, telefono oso raroa da. Eta seguro balio du la pila bat, hobeto mendi punta batera joan. Bai, ez? Bai, hori erramarizun, ni mendira, ez? Mendira joan eta han oiu botaz zuzen joiz egin. Etxean? Bueno, ja, Ez. nik ere etxean botatzen Ni joan. ni bakarrizketa, zerreta bakarrizketa hori, ez? Altuan, igual. Ez baina oiu. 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 Horak izu, ez? Hor goian zaudenan ja topean. Tope, eta ez duzurean kontrolatzen, hori ez ze pasatzen, ja, igual nire adineko jendeari ja ez zaio pasatzen, niri pasatzen zait. Nire. Ja, joatzen naizela, osea, desbordatzen naiz. Ni nire emozio guztietan naiz a full. Eta serrean ere naiz a full. Eta non, claro. Bai, autorregulazioaren Bai. movida da interesgarria, eh? Bai, oso interesgarria Ni da. orain nago lanketa hori egiten. Nire hasi naiz, arnasketaren bidez, eta berrola Bai. jeitsi Eske ez, gainera, energia guzti hori. Bakizu, 10 kontatzen dugunean, Bai. ez da txorrada bat, Osea, 10 segundo horiek arnasteko, kontatzeko, desbordatu baino lehen erabiltzen baldin baditugu, eta gure buruan ez baldin badugu jarraitzen pentsatzen Hortan, ez? hortan, Hau da, hau da, zerbait itxasoa, Bai. mendia, nasetzen zuen zerbait, berdin zait, pizza, berdin zait. 10 segundo horietan, bai, Edo zer niri gauza. adibidez, pizza, me da una idea de copón. Osea, orduan, bai, no, pero pentsatu pizzan. Maravilla, pizza faltzeko. Ez zait berdina Begia, iruditzen, begia. pizza eta Begia, itxasoa begia. ez zait berdina iruditzen. Niretako, bai. Bere aurpegia izan da, errandu pizza eta jarri zai aurpegi bat. Yo no, bai. Hombre. Da nire janari gustokoena pizzakoa. Bai, Bai. Bueno, pues 10 segundo horietan,
sortzen ari garen estresa eta haserrea dugu sortzen dugu kortisol deitzen hormona bat, ez? bai. Pues 10 segundo behar ditu kortisola zure gorputzetik joateko eta pentsamendu positiboago horrekin lortzen duzu hori joatea. Claro, jatzen baduzu pentsatzen, 10 bederatzi ez baina me cago en bederatzi un grito del copón, ez, ordan ez. Baina 10 segundo behar ditu kortisola jeisteko. Que badauka, zientzia, atzean. Bai, eta hormonen kontua da izugarria, bai. Besarkadak emateak ere... Bai, 20 segunduak. Bai, zer esnatzen du? Serotonina, oxitocina, edo... Oxitocina, edo kortisol jaisten dugu txienez, bai, besarkada ematea da super osasuntxua. Esate dute, egunean 8 besarkada ematen badituzu, zure, bai. 20 segundoko besarkadak eta 5 segundoko musuak. Pikito largo. Itxoina. Ni itxasora jotea bai. Itxasoa, literatura. Dakat placer hori, dakatela etxazpian. Ez que itxaso Eta jaitsi eta jartzen naiz horrela eta... Itxasoa, ni. Eta bainatzea, urgazia da. Da izugarria. Bainatzea udaran, Egunerako, mukosarako... Denerako, egona terapeutikoa horrela. Arnazten da, Maravilla bat. Pues igual telefono hori baino be, arrontin. Bai, zalantzarik gabe. Arrontin. Es como de la hostia, asko gehiago. Bai, hori da, arrontin. Totalmente, arrontin, por supuesto. Zerra inglesez edo? Arrontin. Arrontin, es que... Inglesez izango zen arrontin. Tu, es que... Arrontin gustuko dut ez eta berakoa. Bai, ez dakit, bera do malerrekakoa ez dakit arrontin, igual, doneste, klaro, nera ma doneste dekoa da, eta nere... Arrontin? En plan, sobrao. Bai, arrontin, bai. Haize polita, bai, arrontin. I like it, Arrontin. Bai, arrontin. Oye, equipo, por gutxi falta zaigu gugatzeko, gure ezkeneko programa, oso gustorako. Arrontin. Arrontin gustora. Yes, arrontin gustora. Bai da, arras gustora bezala. Arras bai, arras eta arrontin gustora, bai. Arrasa gehiago bastan? Bai, nik uste bai ez. Zaiteke. Naztera, Gustoko maitara zure jango duzue. Baina bai. Arrontin. Ke guai, pues begira, oso ongi, oie, oso gustora. Ze plazerra, ze ondo. Ten ematen dit bukatzea. Bai. Programa hau da guai. Rengo urtean berriro. Bai, aldarrepikatu. berritu bar gaituzue. Salbea telebistan. Gara, hau movida da, berritzen balen gaituzte, bai. Eta ez dugu antzatu bat kontemporaneo eta deus? Itxasoaren. Niko zerantza ere kortisolpikoa jisten duela, ez? Bai. Ba, segurazki, bai. Eta kantatzea, kaltuan, kantatzea. Buah, niko txanna joanen bat. Ere bai. Fueli flipas, Zira gustatu zaita bestea. Ze guai. Zein da zure radio fetitxe? En plan, zure normalean jartzen zuen irrati saioa edo irrati zera? Radio 3 jartzen dut nik Nik askotan. ere! Bai, Radio 3. kotxean hori daukat beti. Tia, nik ere, baina Radio 3 ematen dit... Chill. Bueno, segun ze programa, Nik... Serio, guztiekin pasatzen zaizu? Bueno, kotxean nagoenean entzuten ditu. Bale, igual justo ordu horietan daudenak... Rockarena ez hainbeste, rockarena ez hainbeste. Asteburutan badabat teknoan niri eretzen nauena. Normalen ez dut kotxean. Ja, nik ez dara, baina bidaiatzen dudanean ero, oporretan edo batzutan, ez? Jarriko dugu Radio 3, zeba, gaizkak erabiltzen du Radio 3, eta programa hau, baina orokorrean bai, eta ezagutzen dut musika berria, eta autore berriak, eta bai. Zu gaztea. Nik gaztea jartzen dut, bai. Baina batzutan ez dut aguantatzen. Batzutan kentzen ditut. Normal. Ni batzutan ere... Goizetan bai, dira asko gustatzen zait. Dira asko gustatzen zait. Nik zurekin entzun dut gaztea. Eta gero bakarrik baldin manoa eta bidai luzeak, hau da, Zumaia Iruña, egin behar nuen badet. Bidai luzeak. Bidai luzea da. Jartzen ditut podcastak. Eta gustatzen zait, Nadie sabe nada asko, Andre Buenafuente eta Berto Romero. Parre asko egiten dut beraiekin. Orduan, eta jartzen ditut igual ja entzun da ditudanak, baina berdin egiten dut parre asko. Eta ez dela deforme semanal. Deforme semanal. Ideal total. Entzuten dezuten? Ez. Ez, entzun. Osa, entzun izan dut, baina ez dut horrela orokorrean. Nikola, irratsaioakola, en la ruina, bai, bueno, gaizkak entzuten dulako, eta batzutan, bai.
grazia egiten. Hau podcast moduan jarri hartu genuke. Bai, maravilla. Baietz. Claro. Bidali zuen abenturekin batera. Eske aventura zenbakia. Bai. Nahi alduzue podcast moduan jarri. Eske, Andreuk eta Bertok, ja nire lagunak bezala, claro. Egiten dutena da, dakatelako buzoi bat. Eta ez dute hitz egiten ezertaz, baita ere, esan, nadie sabe nada, eta elkartzen dira, guk egin duna pixkat, ez? Bai. Eta orduan dakaten gauzetako bat da, horret ateratzen dituzte gauzak, galderak edo jendearen esperientziak eta hola, eta kriston barrako. I like it. Ze ona. Kriston barraka. Ze ona. Eske formatu, oso divertigarria da, hori. Bakarrik egon behar da jendea prest guri entzuteko. Hori da, hori da. Horrek funtzionatzen bali badugu, plazer. Hombre, momentuz hemen gaude. Bai. Baina gustora. Norbait egon gara presko entzuteko. Claro. Xaloaren gurua. Hori da. Xaloaren gurua. Entzui guzu. Marihuana porra. Hor, hermanas de Gavillo México. Monja horiek. Bueno, equipazo, pues hau ya está, bukatu da, placer utxa, mi esker. Berdin. Eta ea, aurrengor arte, esan dezakegun. Hori da. Ea ba. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.